Arratsalde on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, dagoen eguraldiarekin gainera, eta ongi etorri. Gaur ematen diogu bukaera, Arrasate Zientzia Elkarteak antolatutako aurtengo hitzaldi zikloari. Hasi ginen azaroaren lehenengo astean Zerrajerako erlojuaz, gero bigarren astean izan zen altzairua, Arrasateko altzairua, eta aurreko ostegunean Erromatarren garaia gure herrian. Gaur daukagu gurekin Álvaro Aragon Ruano, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslia, historian dotorea, atxikituta dau filologia eta historiako sailan, eta dauko kurrikulum luze sakon bat, eta ni gainetik bakarrik komentatuko dut. Parte hartu dau ikerketa proiektuetan askotan, zerrenda luze batian, ikerketa horien artean azpimarratzea atzerrian be Estatu Batuetan eta Frantzian egondala, gero bebai dauko argitaratuta liburuak bakarka eta taldian, eta publikazio asko dauko bebai aldizkarietan. Berak landu dauen esparruak, asko dira, baina apurtxo bat laburtuta esango nuke, landa historia, basoak, nekazaritza eta abeltzaintza, zergak, merkataritza, Gipuzkoako historia, aipatuko ditut izenburu batzuk, zera liburu mordua dauka, bosque guipuzcoano durante la Edad Moderna, ganadería guipuzcoana durante el Antiguo Régimen, mercaderes extranjeros en Gipuzkoa durante la Edad Moderna, eta bar, eta bar. Bien, gaur aztertuko dan, komentatuko dan gaia, klimaren inguruan doia, klima da hitz bat askotan entzuten dugula, azkenengo hamarkadetan gizartean egonda sensibilitate handizia horren inguruan klimaren aldaketak ekartzen dagoelako aldaketa asko, eta entzun dugu klima aldaketa dala, temperatura gora, eta bar, historian zehar, klima ez da beti berdina izan, baizik eta gora berak eduki dau. Eta konkretamente hotzaldi honetan, 14. mendetik 19. mendera doiena, garai hau nahiko hotza izan zen, momentu puntual batzuetan gehiago, eta horrek eragina eukizagoen adibidez nekazaritzan. Orduan, nekazaritzan eragina eukitzea zer gure dago esatia ba. Hortik ere datozela beste eragin batzuk, ez? Gizartean, orokorrean, ekonomian, politikan bebai askotan. Orduan, berak Albaroke aztertu injauena, izan da, gure parrokixako liburuan, Tazmias liburuan, hor jaso egiten zen, urtero diezmoak eta ordaindu egiten zirenian, zergak, nekazarien zergak, diezmoa 10 hor agertzen den moduan, horre reflejatuta gelditzen da nolabait usta, urte horretako usta. Orduan, klimaren arabera usta horiek, handiagoak ero txikiagoa dira. Orduan, urtetik urtera ikusten dira usta horiek zelako goraberak daukate. Beraz, klimak ekartzen dau nekazaritzan aldaketak, baina esparro guztietan bebai. Hau aztertzerakoan, urte horien datak aztertzerakoan, nolabait egin daiteke Arrasateko argazki bat. Garai horretako argazki bat. Eta hori da berak egingo dagoena. Errepekatuko dut zein dan izenburua gaurko hitzaldiarena, La pequeña edad de hielo y la evolución de la agricultura a través del libro de Tazmias de la parroquia de Arrasate, 1550-1860. Eta besterik gabe hitza ematen diot Albarori. Arratsalde on guztioi, eskerrik asko hemen egoteagatik. Badakit zaila dela olako egunekin etortzea, baina aldi berean ere nik uste dut gaiarekin lotura handia daukala, ezta? Ikusten dugun moduan, pixkat hortaz hitz egingo dut. Hemen ikusten dezuten moduan, pixkat liburu horri jarraituta, saiatuko naiz 16. mendetik 19. mendera arteko bilakaera pixkat azaltzen. Eta egingo detena izango da orokorretik jun, zehatzetara, hau da, hasiko naiz Europa mailan, gero pasako naiz Euskal Herrira, Gipuzkoa eta Bizkaiari buruz hitz egitea, eta azkenean, zentratuko naiz batez ere Arrasaten. Hemen dakazute 17. mendeko herberetako marrazki tipiko bat, eta hor ikusten den moduan, jendia hor dago patinatzen, erdi jolasten, hau oso tipikoa da 17. mendekoa. Noiztik noa, edo nondik nora juten da hotzaldi txikila? Hor ikerketen arabera, gutxi gora 1300-etik 1850 bitartean, lurran,
lur planetan, temperaturen edo planetaren temperaturaren beheraldi bat gertatuko da, ez? Gutxi gora bera 2 gradu, edo esango zute, joan, 2 gradu ez da asko, karo. Gertatzen dena da horrek gero eragiten ditula kontraste hundileak. 10 graduko diferentziak urtetik urtea, orduan, bueno, hor dago. Eta gero 1850etik aurrera, gauzak jundia, temperatura jundia ilotzen, jota gehiago. Gaur egun, bueno, ematen du, gizakiaren eskuak asko zerikusi handia daukala, batez ere industrializaziotik aurrera, baina, bueno, jakintzazute ere aurretik egon direla klimaren aldaketak. Norbait interesatuta baldin badago prozesu historiko hori horren inguruan gehiago jakin nahi badu, hor daka obra hori, Brian Faganen La pequeña edad de hielo, como el clima afectó a la historia de Europa. Mundu osoaz hitz egiten du, baina batez ere oinarritzen da Europako kasuan. Bueno, hemen dakazute, pixkat zen izan den bilakaera 0 urtetik 2000 artera. Eta hor ikusten da oso ondo, 1850etik aurrera, bateko igoera gertatzen dela. Baina ordura arte ze gertatu da? Bueno, ikusten dugu erromatarren garaian ondoren, gutxi gora bera 10. mendetik aurrera, temperaturen igoera bat ematen dela. Eta horrei deitzen zaio erdiaroko goraldia. Justu, momentu hortan, zenbait gertakari gertatzen dira temperatura hobekuntza horren ondorioz, 14. mende arte. Adibidez, bikingoak aurkituko ditugu Groenlandian, bertan finkatzen dira, eta iraungo dute 14. mendera arte. Adibidez, Ingalaterrako hegoaldean mahastiak landatuko dira, gaur egun ez dira landatzen. Eta, bueno, geroztik ere ez dira landatuko, eta hartzen duten ardo gehientsuena izango da Frantziatik, eta gero 18. mendean ere Naparrotik, Errioxatik, hasiko da ere esportatzen. 1300 urtean, gutxi gora bera, ez da bateko gauza, baina hasten da ja temperatura jaisten. Eta tarte handi hortan, 2 goraldi nagusi daude. Bata da 1300-1358an, justu momentu hortan gertatuko da izurrite beltza, dakizuten moduan Europako populaketak, eren baten galera jasan zuen, gutxi gora bera, baina ezberdintasun handiekin egia esan. Hemen gurian ez dakagu zantzurik momentuz krisialde hori egontzenik. Ez dago, badago hor testigantza bat, 15. mendekoa, baina oso urrutila da. Eta, bueno, ez dakigu benetan horrek izan zuen eraginik, ala ez. Eta are gehiago, eragin zuen, ote zuen krisialdi ekonomiko bat, ez du ematen. Zen momentu honetan ikusten ditugu euskaldunak, bizkaitarrak eta gipuzkoarrak, lapurtarrak, Konstantinoplan, Baltikoan, burdina, tartile esportatzen. Beraz, izugarrizko dinamismoa dago eta ez du ematen horrek hemen eragin handirik izan zuenek. Bai Ordia, Nafarroan eta Araban. Araban gertatuko dena izango da pixkat populaketa berrantolatu ingo dela. Eta orduan, 700 edo 800 metrotik gora dauden herriak, batzuk desagertu ingo dira eta jetxi ingo dira Lautadara bizitzera, ze goiin ezintzan bizi. Eta Nafarroan, garai batean esaten zen, galerak zirela 150-ekoa, oda, populaketaren erdila, baina gaur egun, egin dira ikerketa berriak eta kalkulek esaten dute, gutxi gora bera, laurden bat bakarrik galdu zela. Eta oso lokalizatuta, batez ere Iruñako arroan. Orduan, bueno, ikusiko dugun moduan, izurritak gertatzen direnean oso lokalizatuak dira. Eta gertalike, arrasate batean izurritea ematea, eta Eskoriatzan edo Aretxabaletan ez. Holakoak gertatzen dira, historian zehar. Bigarren momentua da 1560-1650 bitartean. Hor, justu urte 16. mendearen bukaeran izurria atlantikoa emango da, eta esan dugun moduan, leku batzutan ematen da, eta bestetan ez. Adibidez, Pasaian, Pasai Donimanen ematen da. Donostian berriz ez da ematen. Hondarribin, ia eraginik ez daka.
Orduan, horren inguran interesatuta baldin bazaudete, Azpiazu Elortzak idatzi zuen liburu bat, eta bera baino lehen Cruz Mundet, Jose Ramon Cruz Mundet. Horreit interesatuta baldin badago, hor daka hori. Eta bukatzeko, justu tarte hortan, ematen da Maundarreko minimoa. Europa mailan, gehien bat ematen da 1645, 1615 bitartean, baina ikusiko dugun moduan, hemen Euskal Herrian, berantiarragoa da eta gaina luzatu iten da denboran. Beraz, ikusiko dugun moduan, latitudeak ere zerresan handia eukiko du. Bueno, justu momentu hortan, otzaldi txikia horren garaian, 17. mendean, baditugu zenbait adibide, bai? Edo zenbait froga nolait esateko. Eta da, adibidez, Tamesis ibaia, noizean behin, izoztu egiten zela. Eta bertakuk, frost fers edo ferila hotzak edo izotzezko ferilak ospatzen zituzten, bai? Aipatzen da, izotzaldi oso nabarmena 1684 bitartean, eta horren marrazki bat ekarri dizuet, hor fetxa edo data ikusten badezute justu urte hortakoa da, eta hor ikusten dezute, hau da Tamesis ibaia, hemen ikusten dezute Zubila, eta hau da Ertze bat, eta hau bestia, eta justu dena izoztuta dago. Eta orduan jendia dago hor, patinatzen, jolasten, erosten, feriak daude, eta oso tipikoa izango da, garai honetan. Ez dia bakarrik ematen 17. mendean, 19. mendean ere olakoak ospatuko dira Tamesis ibaian. Bueno, justu momentu hortan ere, hori gertatzen den momentuan, Londresek izurri handi bat jasango du. Justu kontutan eduki behar dugu, momentu honetan Ingalaterra Holandaren aurka ari zela gerran. Holandaren aurkako bigarren gerra, eta hori aprobetxatuta Holandesek gerra irabazi zioten ingelesei. Bueno, urte bat beranduago Londreseko sute handia emango da, Londres hila osoa errezan, eta horrek ere lagundu zuen azkenean izurrite beltz hori edo izurrite hori gainditzea. Eta beste momentu adierazgarri bat izango da 1709, hor hotz bolada handia deitzen zaio, hor gertatutako izotzaldira edo hotzaldira. Bataz besteko 15 gradu zentigrado jetxi zan temperatura, Europa osoan, batez ere Mediterranean aldean. Eta justu momentu horretan ere gertatzen izan iparraldeko gerra, Errusia eta Suedian artean. Eta esaten da, arrazoietako bat, ulertzeko Errusiarren garaipena, izango dela hain zuzen ere egiten zuen hotza. Dakizuten moduan, gero, torriko da Napoleon, ere saiatuko da, eta berdina gertatuko zaio, eta gero Hitler, ere. Orduan, dene erorizian harri berdinean edo. Eta horren adibide bat ere ekarri zuet Italiatik, eta deitzen zaio Italia deitu zioten urte horri año terrible, urte latza. Eta, ikusten dezute hemen, egon zirela goziak eta pobrezia, hotza handia, eta arropik gabeko jendea, gerra, pentsa garai honetan ari gehala justu Espainiaren ondoren gotza gerra. Espainian eman zen batez ere, baina baita Europan ere, egon zian. Kontutan izan gaina Espainiak galdu zitula Italiako bere ondasunak, horren ondorioz eta Austriak hartu zitula. Eta azkenik gaixotasuna eta heriotzak. Oso adierazgarriak dira. Barkatu. Eta gero ja esan dugun moduan gauzak aldatu iten dira eta beroketa global bat ematen da aurreko honetan ikusten den moduan. Oso argi eta garbi. Eta hortan gaude, geroz eta temperatura gehiago handiagoak ditugu, eta ez dakigu egia esan noiz arte aiatuko den, edo... Orduan, eztabaida handia dago, gizakiak eskua baduen hortan, ematen du baietz, baina ez dakigu, konparatzeko
claro, kliman 100 urte oso gutxi da, nolait esateko. Eta orduan, epe handiagoak behar ditugu ondo jakiteko, badirudi, ikusiko dugun moduan, aldaketa ematen nahi dela, baina artxiboetan ditugun datuak hasiko dira estatistikoki hartzen 19. mendearen erdian. Orduan, zaila da batzutan ere pixkat joerak azaltzea. Orduan, klima ezagutzeko ze tresnak ditugu. Alde batetik dendrokronologia. Dendrokronologia ze egiten du? Zuhaitzen eraztunak aztertu. Urteotz eta lehorretan, normalean eraztunen arteko distantzia oso txikia da. Eta berriz, euraldi ona edo berua egiten duen bitartian eta eurila, ezetasuna, normalean handiago izaten dira. Eta horrela badakigu, hotzaldi bat egondan edo beroaldi edo. Palinologia. Palinologia batez ere induzketetan agertzen diren polenak aztertzen du. Ze espeziearenak dira, eta hori jakinda, jakin dezakegu, espeziaren arabera, hotza edo berua egin duen. Zenbait espezie hobeto moldatzen dira hotzarekin edo beroarekin. Karpologia, gauza bera, baina induzketetan agertzen diren ikatzekin. Zoizkaiztegien analizia, padurak, humedales edo, gazteleraz esango genuke. Horiek ez bakarrik adibidez, Gernikan inguruan dauden horietan, baita mendietan, adibidez Alpeetan edo Pirineotan horrelakoak sortu izan dira, eta mendeetan zehar junda deposizioa ematen. Hor erori egin dira, ondarrak eta loriak eta ostuak, eta orduan, sartzen dute olako tubo handi bat, lagin bat ateatzeko, eta gero lagin hortan, ikusten dute, estratoka ze gertatu den urtetik urtea gutxiko erabera. Glazearren analizia gauza bere egiten da, sartzen da olako tubo bat, eta orduan, juten dire ikusten, izotz geruzak, ea nola jundian aldatzen. Potolagoak diren, edo meagoak, edo. Gero pasako gineakela dokumentazio analizira. Adibidez, Gipuzkoako agiritegi orokorrean, basogintza, abeltzaintza edo nekazaritzarekin lotutako auzietan informazio asko ematen dira. Pues el tal año hubo muy mala cosecha, o se perdieron muchos animales, porque hacía mucho frío, gero ikusiko dugun moduan. Ziza inposaketa. Normalean uholdeak daudenian, errekek, ibaiek, ematen dituzte, garai hartan egurrezkoak ziren presak eta zubilak. Eta hori askotan geratzen da erregistratuta, eta horiek berreraikitzeko askotan eskatzen zaio erregeari baimena, olako ezoiko zergak eskatzeko eskubidea. Zizan normalean sartzen zen ardoaren, edo aragilaren, edo gariaren, edo olioaren gainean. Eta oso tarteka ezarriko da ikusiko dugun moduan. Ekarri dizuet Bergararen kasua eta Oñatiren kasua. Hemen Arrasaten ez dut aurkitu. Baina, seguro egongo zirela. Gero, obra publikoak eta azpikituren konpoketa, esan dugun moduan, eliz egunerokoak edo gotzai bizitaldiak, justu inguru hortan kalahorrakoa etortzen zen, eta Gipuzkoako ekialdean batez ere Iruñakoa. Eta orduan, askotan etortzen zanean, apunte bezala esaten zuen, aurten eginda, izan da oso urte latza, oso hotza, olako apunteak egiten dira. Olako komentarioak, eta hortik atea ditzakegu ere datuak. Gero, hau oso ohikoagoa da 18. mendetik aurrera, behintzat gurian, ez Espainiako beste lekuetan, eta orduan, lehorte handiak daudenian, udaletxik edo elizak berak egiten ditu zeroari egiten dio errogatiba bat. Lehortia dagonean propluvia, hau da, eurila egiteko, eta euri gehiegi dagonean justu kontrakoa, prosereritate, aber behingoz gelditzen den. Eta hori hortarako baiten dituzte profesioak, ateatzen dute santua, ibiltzea, eta errogatiba hori egiten dutez.
Eta gero dugu, zuen kasuan daukazuten altxor bat, eta da Tazmien liburua, bai? Normalean, leheno hasieran komentatu den moduan, amarrenen eta Tazmien kobrantza da. Tazmiak zer dira? Amarrenen benefizia dun edo apaiz bakoitzari egokitzen zaion zatila. Hori da Tazmia, bai? Eta ikusiko duen moduan, hemen tarte batean 14 egongo dira, beste batean 16, gero ja 19. mendera 5 aiatuko dira, eta orduan, horien artean banatu ite dituzte, bere mantenurako. Liburu horiek noiz sortzen dira, eta justu arrasatekoan noiz azten dira datuak, gutxi gora bera, 1570 aurrera. Zergatik, justu hor, pixkatak izuten moduan horre erreforma protestantea gertatu zen garai hortan, eta orduan hori pixkatek iditeko Eliza Katolikoak deituzun kontzilio batera. Trenton ospatu zena, justu 20 urte horietan. Ez zuten jarraian egin, baizik eta batzutan etendurak izan zituzten, berriro bildu, eta totalke gutxi gora bera, 20 urte irantzun, eta horren ondorioz, hor ezarri zian zenbait neurri disiplinarrak eta beste batzuk dogmatikoak. Eta disiplinarren artean ezarriko dira, jendia nolabait kontrolatzeko pixka bat eta liburu parrokialak. Eta orduan, Donostiko Gotzaitegiko artxibora juten bazeate, hor aurkituko dituzuten liburu parrokialak, hau da, jaiotza liburuak, eskontza liburuak eta heriotza liburuak, gehientxonak hasten dira justu data hortan. Aurretik ez dago. Salbuespenman egon daiteke, baina. Eta gero ere ezartzen dira fabrika liburuak pixkate parrokilen ekonomia ezagutzeko. Horregatik, liburu honetan ditugun lehenengo datuak dira 70. hamarkadakoak. Hortik aurrera. Beste iturri bat ezagutzeko klimaren aldaketa, edo bilakaera, da prentsa historikoa, kontutan izanik batez ere 17. mendearen bukaeran hasten dela, Frantzia, Ingalaterran eta gurian hemen, gehien bat 18. mendetik aurrera. Baina, kasu batzutan, berriak emate dituzte. Eta bukatzeko ere literatura historikoa, oso eraginkorra da batzutan ere. Jungo esan dugan moduan, orokorretik zehatzera. Penintsula Iberiarrean hasiko gea gutxi gora bera. Eta, zer esaten digute oen arteko datuak? 16. mendea oso euritsua izango dela. 17. mendea lehorragoa eta beroagoa izango dela, baina tarteka ere izango ditu bapateko ikaitzak, askabarrak eta barrekoak. Latituden eragina ondila da. Ze ikusten dugu, klima ez dela berdin aritzen iparraldean edo hegoaldean. Mediterranear isuri aldean, gehien bat lehorteak egongo dira. Eta iparralde isuri aldean egongo dira batez ere euriak. Orduan kontraste ondila goten da. Neguak oso hotzak izango dira eta lehorrak, hori bai. Eta udak, beroak eta nahiko motzak. Udazkenak eta udaberriak eurite handilekin, eta bapateko ugolde hoiekin. 17. mendeko azken erena izango da gotzena, eta hemen ere gurian lehenengo zantzuak ematen dira 1562tik aurrera. Asturiasen kasuan ikusten dugu 1562an ere hotza handiak aipatzen direla, Kantabrean aipatzen dira ugoldeak 1582an, 82an eta 86an. Esan bezala, 17. mendera pasatzen geanean, ematen du beroa gaudela, 1715, 16 eta 19 salbuespenekin. Hor ematen du justu kontrakoa, nahiko hotza egintzula. Eta, esan bezala, latitudaren arabera, Mediterranear isuri aldean, lehorte handia egongo dira. Aurre Pirineoan, batez ere Nafarroan eta Aragoin, horrin dira indusketa batzuk, eta ikusten dugu aintzirak lehortu egiten direla, tarteka. Eta bapatian gertatzen direla eurite gogorrak eta ugolde katastrofikoak. Badago ikerketa bat egina Keiles ibaiaren inguruan, Keiles dago Tuteran, Titoren inguruan, eta eramaten du ura Ebrora,
Eta hor egin dira ikerketen arabera, 1640, 1710 bitartean uholde asko egon zian. Hau da, bapateko uholdeak. Oso garai oso lehorra da, baina bapatean izugarrizko uholdea dator. Ibai arrotik. Bueno, eta 17. mendearen bukaeran ematen da maundarren minimoa deritzana. Eta gurian, leheno ez dakit fikatu zeaten, esaten genuen Europa mailan gutxi gora 1645, 1715 bitartean ematen dela. Gurian ematen da 1680, 1730 bitartean. Beraz, ikusten dugu, lekutik lekura asko aldatzen dela. Bueno, hau ekarri dizuet ikusteko, justu 17. mendearen bukaeran eta, 16. mendearen bukaeran eta 17. mendearen lehen erdialdean, Hernaniren kasuan zenbat uholde eta eurite eta egon zion. Gorriz jarri dizuet Karabeli zubia zenbat aldiz eaman zuen Urumeak. Eta 12 aldiz eaman zuen. Justu urte horietan, ez dira asko, ia 30 urtetan. Esango zuten, baina nola zeraman. Bueno, lehen esan dudan moduan, presak, burdinoletako presak, edo horroten presak, eta zubilak normalean egurrezkoak ziren. Eta behin da berriz, altxatu eta egita. Ja, azkenean, askatu zian, konturatu zian, horrela ezintzala jarraituta, normalean, 17. mendearen bukaeran, eta 18. mendean zehar, hasiko dira zubilak arrizkoak egiten. Eta presak ere arrizkoak. Eta horren adibide bat ekarri dizuet, gertukoa, eta da, Eskoriatzako Santa Ana zubiaren planoa, justu 1678an egintzena. Behintzate planoa, gero zubila ez dakit oso ondo, azkenean egintzan, alez. Baina hemen ikusten duzute ja, planoa aurre ikusten du arrizkoa izatea. Eta hori askotan gertatuko da hemendik aurrera. Leku askotan arrizkoak egingo dira presak eta zubilak. Bueno, Otzaldi txikiaren zantzuak Gipuzkoan. Gero ikusiko dugu Bizkaiare, hemendik gertu dago, eta adierazgarri izan diteke. Bueno, informazioaren arabera badakigu negu latzak, eta luzeak eman zirela, ia udik gabe, uda ia etzan eman, urte horietan, elurte handilekin, eta bateko gazkabarra eta uholdeak izan zituen. Batez ere maiatzaldian, eta justu, ustek behar dutenean euri pixka bat eta berua, justu izorratu iten dira. Eta horren ondorioz, sortzen zaizkile zenbait gaixotasun, gari hoiei. Besteak beste, dokumentazioan agertzen da, gorria eta galpiper. Eta orduan ezin zuten jan hori, eta bote inbertzuten. Eta askotan, jasotako uzta, oso txarra zen, maila txarrekoa, eta ezin zuten hila erabili. Erdi ustelduta jasotzen zuten. Bueno, badakagu testigantza bat, eta da Lope de Zarauz leinuaren maiorazkoa. Batez ere, Aizarnazabal, Errestil, Zestuan, Getaian eta Zautzen zituzten bere baserriak. Eta orduan, hor egoten da auzi bat, ze justu, esaten dute, konponketa handiak egin behar izan zituzten 16. mendearen bukaeran. Orduan, familiko beste batek nahi du horren zati bat, eta esaten dute, aizu, zuk ez dezu diruri jarri hobekuntzak egiteko, eta hoain zatoz erreklamatzen. Eta orduan, esplikatzen dute dena. Nola, baserriak abandonatu egin zirela, eta amildu, teilatuak amildu. Eta orduan, berriro lanean jartzeko, erakarri behar izan zituzten maizterrak. Ze inorrek ez zuen hor lanik egin nahi. Zailtasunen ondorioz. Justu esaten da, batez ere 1572an, hubo mucha quiebra en el ganado menudo. Hau da, ahuntzak eta ardillak. En esta provincia porque se ha muerto mucha suma. Eta hor ikusten dugun moduan, ganadoren kopuruaren murrizketa bat gertatzen da. Batez ere, ardietan, eta esango zute, zergatik ardillak. Belgorriak ukuiluratutak daudelako, ez daude mendilan, ukuiluratu egiten dira momentu honetan. Artoa sartu baino lehen ere, arbila ematen zaie, babak eta bestelakoak. Eta ardillak daudela mendibelarran baitan. Orduan,
Nola elurteak gertatzen diren, askotan harbatzen ditu mendian, eta hilietin dira. Guendela urte batzuk hemen ere Aralarren gertatu zen. Uste dute baserritar batek edo hartzai batek ez zitula jetxi, aguantatu intzun, eta ez dakite urriaren bukaeran botazun kristona, eta hile zitzaizkion ardi batzuk. Ardila nahiko ahula da, hortarako nolabait. Bueno, eta deigarria da, nola txerriak ugaldu egiten direla. Kuriosa da, baina horiek ere ukuiluratutak daude. Bueno, nola uztak okertu indian, eta normalean garai hortan maiztertza edo renta espezian ordaintzen zen, hau da, jasotako zerealen zati bat ematen zitzaian, ez dute emateko. Eta zeiten dute, duten ganadua ematen diote jabeari. Eta orduan, ganaduen jabetza galtzen dute. Hori nabarmena da. Bueno, gertutik, edo gertu, orduan, normalean zeiten zan garai hortan, horlakoetan, eta dokumentu hortan ere esaten da, errenta, barkatzen zan, normalean, maiztertza kontratuak ziren 6 urtekoak garai honetan. Gero ja 18 eta 19 mendean luzatu ingo dira 9 urtera. Baina garai honetan 6 urtekoak dira. Orduan, ziten dute jabek, lehenengo lauak barkatu iten diete errenta ordaintzea. Ez dute ordaintzet. Pixkat jasotzeko eta, erakartzeko. Bestela, etortzen badia eta gastuak baldin badituzte, ez dia geratuko. Eta gero, bi urrengo urteatan kobratzen dietela errenta. Edo, kobratzen badiete, den oso-osori kobratu beharrean, bakarrik laurden bat kobratzen diete. Eta horrela, ematen diete aukera bertan geratzeko, etekinak ateratzeko. Azken batean nahi dutena da, baserriak bere horretan jarraitzea. Ze bestela, amildu ingo dira. Abandonatzen badituzte, amildu ingo dira, eta berriro, inbertsio handi bat emiorko dute, berriro lanean jartzeko. Gertu, Bortzirin, baditugu ere zenbait lekukotza, eta horrezaten da, Bortzirin, gutxi gora bera, urte horietan, 50 abelgorri ale baino gehiago hil zirela. Eta esaten da hor, ha sido recio el invierno y de dolencias que han tenido los bueyes de esta tierra, aunque han estado por 5 villas buscando bueyes, hau zan, batez ere, gero ontzioletara egurrak emateko, idiak behar zituzten, eta ez zituzten aurkitzen. No han querido por tener los bueyes en este tiempo poca fuerza y tenerlos flacos y dolientes, por haberse muerto muchos este año de dolencias y enfermedades. 4 o 5 en Echalar y la mayoría están por morir. Y los que quedan en vida quedan muy flacos y perdidos que no se pueden juntar ni trabajar. Askotan ere, aitzaki moduan erabiltzen dira gauzabek, nola koroak etzun kobratzen edo gutxi kobratzen zuen, da gaina berandu, askotan pixkat eskakeatzeko ere horrelako nigarrak ite dituzte, baina horren adierazgarria da. Eta mandoaren minimoaren garaian ikusten dugu tarte hortan, lehenengo 18. mendearen lehenengo erdialdean lehorte handia egongo direla, eta horren ondorioz aurkitzen ditugu propluvia prozesio asko eta errogatiba asko, eta bigarren erdialdearen hasieran justo kontrakoa. Etengabeko euriak, uholdeak eta txingor zaparradak, eta kasu horretan proserenitate prozesioak ikusten dira Gipuzkoan. Arrasaten, batez ere, nik aurkitu ditudan datuen arabera, batez ere mandoerren minimoa emango da, eta horren eragina. Badugu adibidez, aipatutako Tazmien liburu hortan aipatzen da, 1680an, no hubo otra cosa por la grande esterilidad de este año, que ha sido muy trabajoso, oso zaila, oso latza izan da, urte hori. Eta gaina ikusten dugu, 1680 bitartean, 4 urteko uzta txarrak izan direla. 4 urte horietako uztako oso txarrak izan dira, Arrasate, Eskoriatza eta Eleintzeko inguruan. Eta hori dela eta bertako biztanlek zerealak indarrez saltzera behartu zieten Bergarara, batez ere itsasotik edo Gasteiztik zetozten merkatariei edo zeramatenei. Behartuko diete prezio zilegi batean saltzen. Beharrangatik. Gero, 1718an emango da bigarren matxina da. Lehenengoa da gatza matxina da, 1631an,
eta bigarrena aduanetako matxinada deitzen dena, izango ditu ere pasarte batzuk hemen inguru hontan. 1717an Alberonik, Felipe Bosgarrenaren izenean, aduanak mugiarazi nahi ditu eta mugiarazten ditu, Orduña, Balmaseda, Gasteiz eta Nafarroko mugatik kostaldera. Justu, 1718 urtea, mendearen urterik lehorrena da, orduan, usta oso txarrak ematen dira. Lehorte handiak eta usten galtzea, eta gaina espekulazioaren eragina. Horrek ekarriko du matxinada handi bat, Bilbon, 1718, aldundi nagusia akatuko dute, jazartu ingo dute, eta azkenean harrapatu eta akatu ingo dute. Eta gero ere, inguruko zenbait jauntxon, jauregik eta ondasunak eta suntxitu ingo dituzte. Justu urte hortan, bertan, Bilbon ematen zen bitartean, Debagoienara ere zabaldu zen. Eta ikusten dugu, asaldadura edo matxinadak edo kexak egoten direla Elgoibarren urriaren amaikian, Bergara kontutan iko berdezute feria oso garrantzitsua zutela, justu momentu hortan, batez ere lautadatik zetozen produktuak edo itxasotik zetozen produktuak birbanatzen edo. Eta gero azaroan, Elgea, Arrasaten eta Lehintzeko baserritarrak Bergara jaisten dira protestatzea. Matxinoen erasoak gertatzen dira, eta bere suntxiketak eta erasoak ematen dira Mutrikun, Eskoriatzan, Aretxabaletan hoien etxeak eta izango dira erasotuak, Arrasaten, hoien etxeak ere horren etxea erasotua izango da, Leintz Gatzagan, Elgetan, Bergaran, Soraluzen, Elgoibarren, Azkoitian eta Seguran. Pentsa zenolako bildurra zuten, zenbait herrietan, azaroaren 12an Legazpik, Oñatik, Bergara, Gantzuolak, Urretxuk eta Segurak defentsa anaidi bat sortu zuten, eta armatu zituzten 200 gizon. Herritik herri juteko, pixkat zaintzen, ea matxinoak, bere triskantziak ez ekidena ahal izateko. Eta hori guztia da, esan dugun moduan, klimaren eta ustatxarren ondorioz. Justu hor, ikusten dugu ere, lehen aipatzen genuen Iturria, eta bi kasu ditugu, Oñati eta Bergara. Eta ikusten dezuten moduan, justu tarte hortan, justu hotzaldi txiki horren goraldietako bat gertatzen denean, Oñatin eta Bergaran sisak inposatzen dira. Zertarako, batez ere, uholdek sortu dituzten triskantziak edo izorratzeak konpontzeko, nola esateko. Eta ikusten dezuten moduan, 1626an Oñatin, ardo, olio, behi eta arkume haragiaren gaineko sisa inposatuko da. Normalen izaten zian, 4 marai, 8 marai piperreko, azumbre deitzen da gazteleraz. Da, kopuru txiki bat, batez ere gaina kontsuman gainean. Hau beti kobratzen zen merkatuan. Orduan jendia etzun benetan nabaritzen nolait. Eta horregatik ez daude hainbesteko kexak horregatikan. Dira gaur egun bezala impuesto sobre el consumo, IVA bezala, gutxi gora bera. Eta Bergaran ere ikusten dugu gehientsuenak direla zubiak eta bideak konpontzeko edo medikuen eta eskolako maisuaren soldatak ordaintzeko. Ze gertatzen da, hauek behin-behinekoak direla tarte batian, obra konkretu bat ordaintzeko, baina 17. mendearen bigarren erdialdetik aurrera, behin-behineko ziren horiek eta ezoikoak ziren horiek ohikoak bihurtuko dira. Eta urtero hasiko dira eskatzen. Ze ikusten dute modu oso eraginkorra dela dirua ateatzeko. Udaletxek behar dituzten beharrak asetzeko. Eta horrek egiten du errepartimenduak edo goiburukoak desagertzen jutea. Pixkanaka ikusten dugu erdiarotik mantentzen den sistema hori, hau da, herri bakoitzari egokitzen zitzaion diru kopuru bat, eta gero banatzen zuen bere
auzokoen artean, aberastasunaren eta jabegoaren arabera. Bueno, hori desagertzen joango da eta hasiko dira inposatzen horrelako impuesto sobre el consumo. Bueno. Bizkaian ere baditugu zantzuak. Oso nabarmena da edo oso entzutetsua izan zen 1583ko Bilboko uholdea. Izan zen, nik imaginatzen dut gutxi gorara 1983koa bezala. Guandik izango dituzute buruan, irudiak eta nola ematen zituen kotxiak eta... Hor esaten da, barkuak eta guztia eman zitula. 200 tonako barkua eman zuen errekatik, eman zuen udaletxean sotoare eta kontsulatan zegoen artxiboa, paper guztiak galdu mentzian, eta kriston izugarrizko kaltia egin zituen. Ez bakarri Bilbon, gero irailean berriro, Mendexan, Isuntzan, Ean, Amoroton, da gaur egun bezala gota fria edo gertatzen den bezala Levanten, antzekoa izango zen. Orduan, Bizkaian badakigu, mandarren minimoa eragin handia izan zuela, ze Bilakarri edon egin dira azterketa dendroklimatikoak, batez ere gaina Balmasedako mahats bilketaren datuak partekatuz, hau da, egin dute dendrokronologia eta gero hori konparatu dute ere artxiboko dokumentazioarekin. Batez ere Balmasedako mahats bilketaren datuekin. Eta hor ikusi dute, etzela temperatura hotz jarraituen garaia, baizik eta kontraste handia egoten ziela, urte batetik bestea. Temperatura oso batzuetatik pasatzen dira oso altuetara, urte batetik bestera, eta urtaro batetik bestera. Askotan hori hamarkada bat edo 3 hamarkada irupenekin. Urte oso lehorrak, urte ezeak ordezkatuz, eta urte oso beruak, urte oso hotzak ordezkatuz. 2 urte hotzenak, datu horien arabera, dira 1572, Gipuzkoan ikusi dugun moduan, beraz badago hor korrespondentzia bat, eta 1712. Denboraldi hotzenak izan zian 1572, 1576, eta 1700-1714 bitartean. Eta aldi beroenak beste bi horiek. Aldi lehorrena, aipatu dugun moduan matxinadaren kasuan, 1718an hasi zen, eta 1723 arte. Eta urterik beroena, 1724-1840 bitartean, 1718 izan zen. Eta konfirmatzen da, Balmasedaren mahats biltzearen datuekin. Justu, momentu hortan, Bilbon badakigu elur merkataritza asko ugaldu zela. Eta elur biltegi erlutzorloen garaia oparotsua izan zela, justu Bilbon. Horren ingurun badago artikulu bat. Izotz horniketarako udal kontratuak eta hitzarmenak egingo dira, Bilboko inguruetako mendietan. Eta adibidez, 1705an, Bilboko izotz horniketarako enkantearen saioak 8.000, 11.000 biluzko realetan ezarri zen. Horre esan nahi du, negozio ona zegoela garraio horretan. Pentsa, frigorifikoak ez zeuden. Eta orduan, edariak edo haragiak edo janak mantentzeko, gaztu, keztu, edo, nola da beste hori, eskabetxean jarri, hori arraiaren kasuan, eta bestela, izotzarekin. Hemen dakazute Bilboko uholde ikaragarri horren deskribapen bat, labairuk ematen duena, eta hor esaten da, discurrió el navío de 70 toneladas de Hernando de Lopategui, vecino de Gorriz, por todo el río. Se desmoronaron muchas casas, bien edificadas, eta jendia, izututa, denak, ia 3.000 personas, gora intzuten Begoñara aldera. Piskat irudia baldin makazute hauen Bilborena alde zaharra eta Begoña goiin dago, denak gora jontzian. Piskat, eskapuiteko. Hemen dakazute Oiartzunen inguruan, hor Irun eta Oiartzun artean dagoen Aiako harriko elurzoa, iten zutena zen, jartzen zuten geruza bat ostoekin, gero elurra botzen zioten, gero beste geruza bat ostoekin, gero berriro beste bat elurrakin, eta hori pilatzen zuten zen, eta pisuakin, azkenean
izotza mantentzen zen. Eta gero, askora batekin edo zerra batekin mozten zuten, ondo tapatu eta urditan edo mandoetan jeisten zuten, Donostira edo. Elurzola hau berantegarragoa da, Hemeretzigarren mendekoa edo. Baina, adibide moduan, nik uste dute oso adierazgarria dela. Arrasateko kasura pasatzen geha ja. Eta hor ikusten duzute lehen esaten nizuena, benefizio dunen edo errazioen kopurua jaisten juten dela. Erreforma ezberdinak egongo dira, eta 17. mendean zehar ditugu gutxi gorabehera betzi benefizio dun. Eta gero, 19. mendean pasako dira 5 izatera. 3 osoak eta 2 ardilak. Pixkat ulertzeko guain tauletan ikusiko duguna. Hemen dakazute, bertatik ateratako du informazioa. Batzutan zaila da, ze adierazten da kopuru osoa, beste batzutan egiten dute benefizio bakoitzak jaso behar duena, orduan, nahiko liantea da, baina oro har ikusi dezakegu hori. Ikusten dezuten moduan, adierazgarria da ja ditugun lehen datuak. Honekin konparatzen badugu, gero ohikoak izango diren ustekin eta ikusten dugu, 1572 urte zaila izan dela. Usta nahiko txarra egon dela. Ustaren erdila jaso dela, gariaren kasuan, eta harta txikian, hau oso adierazgarria da, ila ez dute harrapatu. Zergatik esaten dut hau, ze gero hartoa datorrenean, harta txikia ordezkatuko du. Ze harta txikia hotzarekin oso geizki moldatzen zen. Eta hortaz jabetzen dira, eta horregatik aldatzen dutenean, aldatzen dute batez ere harta txikia. Pentsa nola izango da, ze Amerikatik eta etorritako produktu berri horrek kendu zion izena. Harta txikia gaur, harta txikia deitzen dugu, bere garaian zen hartoa. Mijo. Orduan, Amerikatik etorritakoari hasiko zaio esaten mijo de las Indias. Eta orduan, izenak kenduko dio. Hartoa berez da mijo. Eta nola Amerikatik etorri zen, horrei eman zitzaion izen hori hartoa, eta aurretik zeo nahi harta txikia. Gero ere adierazgarria dira, momentu honetan ez, ikusten den beraldia. Hauek ere garai honetan usta txarrak daude, baina hau batez ere jarri dizuet ikusteko hartoaren edo mijo de Indiasen dakagun lehenengo datua liburu hortan da 1576an, horregatik jarritet marratxo hau. Eta 1615tik aurrea ohikoa bihurtuko da. Hau da, urtero ja hasiko dira ustak izaten. Ordura arte ez da. Noizean bena egiten da, baina ez da. Eta ikusten dezuten moduan, harta txikia gero eta gutxiago. Zekalea gero eta gutxiago. Oloa gero eta gutxiago. Babak ere, hor, tartian. Orduan, ze gertatzen da, hartoak, harta txikia, zekalea, oloa, hau da, udako zerealak ordezkatuko ditula, gehien bat. Pasatzen gea 17. mendera, eta ikusten dugu, lehen aipatu dugun urtia, 1680, 4 urte hauek, batez ere hauek, hau batez ere latza izan dela. Oso usta txarrak izan ditu. Gero berreskuratze pixkat badago, baina testu horretan esaten zen moduan, zaila izan dira 4 urte horiek. Eta hemen ikusten duzute, bestearekin konparatuta, hemen ikusten duzute, zer ereiten zen hartoa sartu baino lehen, eta zer ereingo da sartu ondoren. Aurretik, 17. mendera arte, laborantza gai nagusiak dira garilla, harta txikia, zekalea, oloa, garagarra, babak. Eta 17. mendearen bigarren erdialdetik aurrera, 1615tik aurrera, hobesan da, ja aldatzen juten da. Eta orduan, 17. mendearen bigarren erdialdetik aurrera, gehien bat, garilla, hartoa, zekale oso gutxi, oloa desagertu da, garagarra ere ez da hartzen, eta lioa ere
lioa agertzen da. Aurretik ez zegoen lioik. Oain bai, lioa, bakizute, oialak egiteko eta. Liozko oialak, lino. Bueno. Eta hori bakarrik, gaur ere jarri dizuet, ze oso adierazgarria da, nola, ja, 17. mendearen bukaeratik aurrera, artoak garila gainditzen du, edo behintzat parekatu egiten dira. Orduan, artoak lagundu egin zion ere gariari. Zergatik, artoa normalean udan eriten da, eta garila neguan. Orduan, osagarriak dira, nola esateko. Batek ez dio besteari kentzen, baizik eta lagundu egiten dira. Ze ikusiko dugun moduan, artoak lagunduko du ukuiluratutako abereak ugaltzen. Ze hemendik aurrera, ja ez daude mendilen baitan, baizik eta badute negurako, hau da, falta gehien egiten dunarako, badute belarra. Zer erabiliko dute? Batez ere, artoaren landarea. Hori erabiliko dute, eta gaina deitzen diote belar berdea, nola baita esateko. Bai? Eta horrekin ikuileratuta lortuko dute zimaur, edo ongarri gehiago, beste lurrak ere ongarritzeko. Eta orduan, gariari ere laguntzen dio. Bai? Orduan, ze gertatuko da, prozesu bat emango da, non abeltzaintza eta nekazaritza intentsifikatu egingo dira. Eta etekinak hobetu egingo dira. Eta horrek lagunduko dire bertako nekazariei, nola esateko. Horrek deitu izan zaio historiografian artoaren irautza. Gutxi gora bera, 1776 arte, matxinada arte irautzuena. Urte honetan ere lehorta handia egon zan, eta badakigu adibidez, garilak eta Sevillatik ekarri zituztela. Ziurrenik Sizilian edo Afrikako iparraldean erositakoak. Eta honea ekarri zituzten. Horren arrastoak baditugu. Hor ikusten dezute gutxi gara. Eta hemen, 10 urtez, hau da, dekada bakoitzeko bilakaera. Saiatu naiz denak hartu beharrean, hartu ditut 10 urtean behin. Eta hor ikusten dezute, gutxi gora bera, oreka hori mantentzen dela. Urte batzuetan gari gehiago eriten da, eta beste batzuetan arto gehiago. Hauek ere ikusten dezute basiko direla baratzetan eritutako tipulak eta baratxuriak eta korratzen ere, baina, hau zailago da ere pixkate neurtzeko, baina, tira. Eta ikusten dezute, hor mantentzen direla kopuruak, nola esateko. Aurrera, konparatzen badugu Euskal Herri mailan ditugun beste datuekin, ikusten dugu Lekeitioko kasuare adierazgarria dela, eta nahiko antzekoa dela, Arrasatekin konparatzen badugu. Orduan, honei erreparatzen diozue, ikusten dezute, garila artoa baino uzta hobeagoak zitula 16. mendearen bukaeran, 17. mendearen bukaeran parekatu iten dira eta artoak gainditu iten du garila, eta horrela mantentzen da gutxi gora bera 18. mendera arte. Gutxi gora bera diferentzia berdina edo areagotuta. Eta ze gertatzen da sagarrekin? Justu kontrakoa. Sagarrek atzera egiten dutela, sagaztik atzera egiten dutela. 16. mendean Lekeition, nahiko sagar eta sagarro egingo zen. 17. mendearen bukaeran mantentzen da gutxi gora bera produkzio hori, baina 18. mendean ja hasten da eroitzen. Eta 18. mendearen erdialderako ja amildu eginda. Prozesu hau Gipuzkoan ere ikusten da. Luis Mari Bilbaok bere lanetan aipatzen zuen artoaren sarrerangatik sagaztiondoek atzera egin zutela, ziaro. Baina gaur egun badakigu hori ez dela guztiz egila. Espezializazio bat gertatuko da eta inkluso sagaztik zabalduko dira, nun uste ez dute, nun daude gaur egun sagardotegi nagusienak, Pasai portuaren inguruan. Usurbil, Urnieta, Hernani, Oiartzun, Donostibera, Arrentilla, guzti horiek. Hor espezializazio bat egon zan. Eta sagazti gehiago jarri zian, eta artoa ere bai. Zergatik, ternuara zijusten bale itxasontziak eta bakailo itxasontziak hornitzeko.
hori ematen zuten, sagardoa. Gaina kontutan izanik, armadoreak, deitzen zaie kosetxeros, de San Sebastián, nolabait, udaletxeak kontrolatzen zituztenak, behatzen zieten Lapurdikoei, bertan pasatzen zutela negua, Donostiko sagardoa erosten. Orduan, eurak dira barkoak eramaten dituztenak ternura, eta eurak dira ere barku horiek bere sagardoarekin hornitzen zutena. Ni kalkulo batzuk inditut, ze baditut 17. mendeko datu batzuk, eta ematen zuten ternuara, barko bakoitzian, 3 litro pertsoneko eta eguneko. Eta esango zute, mozkorra egun mozua, ez. Pentsa, garai hartako sagardoa harinagoa zela, hori hasteko. Jendia ere, lan egiteko, patxarra, ardoa eta sagardoa bertzuen, ze askotan, ogi koskor bat hartzen zuten edo ez gehiago. Bidean hartuko zuten narraia eta olakoak, baina orduan indarra hartzeko. Eta datu horiek koinziditzen dute 19. mendeko datuekin. 1828an egintzan kalkulo bat Donostian, eta beste hainbeste edaten zuten Donostian. 3 litro pertsonako eta eguneko. Hortarako ematen zituzten gutxi gora bera 900 bat kupel, eta hortaz aparte ematen zituzten asko abatidas deitzen diote, hau da, montatu gabe. Geroa montatzen zituzten eta baleko ipia urtu inean botatzen zuten. Prozesu hau ikusten da oso ondo. Nekazaritza arrasaten, esan bezala, lehenengo artoaren aipamena, ematen da 1576an, gero ohikoa izango da, ikusi dugun moduan. Sagarraren 10. 1813 arte hartu zen, naiz eta sagarrari buruzko azken erreferentzia 1823koa da. Eta hor dituzute gutxi gora bera 10enen emaitzak. Ikusten dezuten moduan, murrizten juten dira. Oso deigarria da, data hau, 1830. Garai honetatik aurrera, pentsa desamortizazioa gertatuko dela, 1835an, baina ordurako parrokiak saldu zituen bere baratz guztiak. Orduan, 10renaren emaitzak asko murrizten dira. Justu momentu honetan, dugu konbentzioaren gerra, independentzia gerra, hemen karlistadak, horrek asko kaltetu zion pentsa guztira. 18. mendean, ari dira 3.000 erreal kobratzen, eta 19. mendera aiatzen geanean, ez dira pasatzen 1000-tik. Eta, 1830etik, 300 inguruan kokatzen dira. Kasu batzutan ere, klimak ere izango du, baina batez ere, adibidez hemen, 1808an, zegaria usteldu gintzen, baina oro har, hemen arrazoia da gehien bat desamortizazioa. Eta izan diren gerrak eta zailtasunak eta bar. Zergatik artoa, zer daka artoak? Etekin handiagoak ematen ditula garia baino, eta beste zeralak baino. Konparaketa hau, Fernandez Pinedo eta Jurgen Langeren datuak hartuta, ikusten dugu, lur honenetan, 4 anegako diferentzia dagoela. Lur ertainetan, 4 ere bai. Eta lur txarretan, 5. Hau da, lur txarretan, artoak gariak baino etekin handiagoak ematen ditu. Horrek esan nahi du, gure inguruan, nola lurrak oso azidoak diren, plastikoak eta azidoak, buztina eta, hobeto, etekin hobeagoak ematen ditula artoak, gariak baino. Baina hortaz aparte, esan beharra dago, artoak egitea, normalean udaran egiten dena, gero hori ordezkatzen da gariarekin, ematen du aukera, 2 edo 3 uzta jasotzeko. Zergatik, ze artoaren landarea erabiltzen da
bueno, esango genuke makil bat bezala. Kalabazak, edo Amerikatik ekarritako produktu berri bat ere ereiteko. Zein da produktu hori? Babarrunak, indiabak. Indiabak, hitzaberak esaten du Indiako abak. Indiabak edo babarrunak, segunta ze euskalkian esaten dugun. Eta hemen akazute, Oiartzunen bertan atean nuen, bidegorrien onduan, eta oso ondo ikusten da. Babarrunak trepadorak dira, eta orduan hartzen dute kainaberak ere badaude jarrita, baina bueno, nik hau txikitan askotan ikusi izan dut, eta zuek seguruenik ere. Gaur egun ikustea zailago da, baina bueno. Orduan, leku berdinean, ia 3 usta eskuratzen zituzten. Eta gariarekin konparatuta ere, artaburuak gehiago ematen zuen garia baino. Orduan, bueno, eta gaina, lehen esan duguna, behin artaburuak hartzen ditugunean, abereak, behiak edo idiak bertan sartu, belar hori jateko, kakaiten dute, eta orduan zimaurtu edo ongarritu iten dute lurra. Eta orduan, etekinak hobeagoak dira ere. Edo bestela, horiek moztu, eta negurako utzi, eta ukuiluetan aberei eman. Orduan, horrek etekinak asko igo zituen. Beste zea bat, argiago ikusten da. Bueno, hemen dituzute, gutxi gora bera, 19. mendean, diru sarrerak nahiko orekatuak mantendu zirela, eta gastoak, bueno, segunta ze garaian igoko direla, baina, bueno, gutxi gora bera mantentzen dira hor. Bueno, eta hor, lehen aipatzen genuen, 1816 urtia ere oso deigarria da, ze ikusten da oso guztua txarra egontzela. Besteekin konparatuta, xeikeri erreparatzen badigu, bitu. Nahiko konstantea da, eta batien urte hortan, hila ezer. Eta beste kasuetan ere asko jaisten da. Bai? Bueno. Bai. Hau utzi dut, nahi gabe. Ez alderantziz barkatu. Hau, esaten zu. Bai. Bueno. Orduan, hemendik aurrera, ikusten da gauzak nolabait bera etortzen direla. Garai batean parrokiak izandako indar hori, indar ekonomiko hori, guain estankatu ingo da, eta gero, desamortizazioa aplikatzen danean, gauzak okerrera dikusten. Bueno, hemen ikusten dezute ere, sagarraren kasuan, bestein beste gertatzen dela, lehen aipatu dugun moduan, ez? Kuriosa da, ze Bizkaian gutxi gorera mantendu iten da, naiz eta emaitza biztanleko jeisten dan, 1516 mendetik 18. bitartean, baina beste kasuetan kopuruak igo egiten dira. Kasu batzuetan inkluso bikoiztu. Eta jeisten den leku bakarra da Deba Arana. Hau da, arro hau, nolabait esateko. Eta horrek konfirmatzen du ere, liburu horretan ikusi dugun, ezta? Bueno. Hemen dakazute Bergaran sagarraren prezioen tasatu iten dira prezioak, eta mantentzen dira, gutxi gora bera ikusten dezute, baina badira urte batzuk, usta oso onak egon diren urtiak direnak, eta hor prezioa asko igotzen da, edo tasa asko igotzen da. Hau oso nabarmena da. Eta ikusten dezuten moduan, desberdintzen dute sagardo egiteko sagarra eta jatekoa. Baina, bueno, prezio nahiko parekoak dituzte, ez dago aldea hondirik. Bueno, bukatzen juteko. Hemen dakazute ja, 18. mendearen bukaeran eta 19. mendearen bukaeran jasotako datuen arabera, nola dago pixkat Euskal Herriko nekazaritzaren mapa. Eta orden, ikusten dugu, garia eta artoa parekoak direla, eta zenbait lekutan artoa gainetik dagoela eta beste batzutan garia. Adibidez, Arrasaten artoa dago gainetik. Baina Aretxabaletan eta Eskoriatzan, justu kontrakoa. Da, garia, guandikan nagusi da. Eta besteetan beste ikusten da. Oso adierazgarria da adibidez txakolina, pegarretan, hau da azumbrez.
Eta ikusten da, gutxi gora bera, gaur egun, txakolinaren gaur egungo mapa, orduantxe sortu zela, nolabait esateko, bai? Eta Sagardoarena ere, nolabait esateko. Zergatik, ikusten dugu, Arzentales, hau da, enkanterrietan, Balmaseda, Artziniega, Arzentales, Bermeon, eta, bueno, Urduñan, hori Bizkaiari dagokionez. Eta Gipuzkoako kasuan, datuak bakarrik bildu ditut Zumaian. Baina, bueno, suposa dezakegu ere, Getaian, Zarautzen inguru hortan egongo zela ere bai. Baina ez dira datuak ematen. Orduan, gutxi gora bera, errepikatzen da gaur egun dakagun mapa hori. Gutxi gora bera. Bueno. Orduan, ze gertatu zen Artoaren ezartzearen ondorioz? Nolabait, hotzaldi txikiaren eraginez. Hau da, ikusi dugu, 16. mendearen bukaeran usta oso txarrak daudela, eta orduan jendea konturatzen da, harta txikila eta horiek ez dutela ematen, hotz edo aldaketa horrekin. Eta orduan ziten dute, aldatu egiten dute horiek, eta ordezkatzen dute Artoarekin. Eta hori badakigu, ze adibidez, 16. mendean lehen aipatu dugun binkulo de Zarauz, Lope de Zarauz, hortan badakigu, baserriek 16. mendean errentak batez ere gariz eta harta txikiz ordaintzen zituztela, eta 17. mendean baserri hoiek berdinak ez dute harta txikia ordaintzen, eta ordaintzen dute Artoan. Orduan ja aldaketa egin da. Eta hori bakarrik, gauza oso garrantzitsu bat. Eta da, errentak txamponetan ere hasiko direla ordaintzen. Horrek esan nahi du, badagola merkatu bat eta zirkuito bat. Hau da, beraik saltzen dute bere usta eta dirua eskuratzen dute. Eta gero, errentak ordaintzerakoan, diruan ere, erdila espezian eta erdila txamponean. Orduan, horrek esan nahi du, merkatuak ere integratu egin direla. Eta garapen bat dagoela. Bueno, horren inguruan, hitz egiten digu Aita Larramendik, 18. mendean, bere koreografian, eta aurretik ere Pedro Bernardo Villarreal de Berriz. Okerrez banago bertakoa zen, hemen jaio zen, eta gero juntzan bizitzea Markina eta inguru hortara. Eta orduan, beak esaten du hori, en Bizkaia daba la manzana grandes este fruto, y todavía le da en los contornos de San Sebastián y provincia de Labor, y en Francia. Esaten du, Donostian, Juandikan eta Lapurdin, sagasti asko daudela. Y es lástima que en Vizcaya y en mucha parte de Guipúzcoa se han aplicado demasiado al vino y van abandonando el fruto de la manzana, de que hay infinitos géneros muy regalados y cada día se descubren nuevos. Gero, Aita Larramendik, 1756an, esaten du, en Guipúzcoa la afición de la gente a la sidra es muy grande, y no obstante desde Tolosa hacia Álava, o da Goierrin, edo Goierritik onantz, se ha reducido mucho manzanales y tierras sembradías, no así desde Tolosa a Irún. Hau da, Pasaian inguruan, esan dugu moduan. Más de la mitad de Guipúzcoa, desde Goierri inclusive hacia Álava, ha reducido a tierras sembradías, Garilla eta Artoa, los manzanales, que daban en abundancia sidra, que era la bebida usual del país. Y aunque en Beterri, desde Tolosa a Irún, no ha faltado la sidra, con el ejemplo de Goierri se ha introducido también el vino, batez ere Nafarrotik, vino txikitoa, y furiosamente, y se bebe vino y sidra. Bueno, bukatzeko. Arrasateren nekazaritzaren bilakara 19. mendean zehar. Hori jakin da. Bueno, ikusten dugu, 1802an, su más general ocupación es la agricultura y cogen anualmente 2.100 fanegas de trigo, 2.850 de maíz, beraz Artoa nagusitu da, castaña, manzana, nueces, peras, bueno, frutales. De todas estas especies con escasez, pues de ninguna se recoge lo necesario para el consumo de los naturales, los cuales en gran parte del año se surten de granos que vienen principalmente de los mercados de Vitoria, o Goiordekatik. Pascual Madozek, bere Diccionario Geográfico Estadístico Histórico de España, 1808an, egiten du arrasateren deskripzioa eta esaten du. Producción, trigo, maíz, habas, alubias, castañas, ganado, vacuno, lanar, caballar, cabrío. Tiene 12 molinos harineros, 2 ferrerías, una tenería y una fábrica de acero, todo en buen estado. Eta ikusten dugu, pixkanaka, emandako erruralizazio horrek eta nekazaritzaren zabaltze horrek eragin duela demografiaren
edakuntza. 19. mendearen hasieran Arrasaten 1700 biztanle zeuden. 19. mendearen erdialdean 2114 pasatzen dira, eta gero ja industrializazioarekin, hemen ja industrializazioa hasiko da, 2870 eta 20. mendearen hasieran ia 5000 biztanle. Hori guztia, batez ere nekazaritzari esker izango da. Bukatzeko, ondorioak, laburbiltzeko. Otzaldi txikiaren eraginak debagoieran batez ere, eta Arrasaten batez ere, maundarren minimoarekin dute zerikusia. Hau da, 1680, 1730 bitarteko hortan. Gipuzkoan, bi eremu oso ezberdin sortuko dira 17. mendean eta 18. eta 19. mendean zehar. Aita Larramendik aipatzen zuen moduan. Goierri, bertan nagusi izango dira abelgorriak eta garilla, eta Sagastien pixkanakako atzarakada emango da. Baina motelago zenbait lekutan, adibidez Eibarren, Bergarren, Arrasaten, ziurrenik ze hauek Bizkaia ere hornitzen zuten. Baina hor ikusten da, oandikan, 19. mendean, oandikan, Sagasti asko daudela. Beste eremua, Beterri eta Kostaldea, hor Artaldeak izango dira nagusi, Artoa, Sagastiak, ternuako horiek hornitzeko, eta baita Txakolina. Adibidez, badakigu Mutrikun, 16. mendetik 17. menderako bide hortan, kenduko dituztela Sagasti guztiak, eta ordezkatuko dituztela Txakolinakin. Txakolina zertarako? Donostira eramateko, eta baita Bilbora. Leheno esan dizuet, ternuako itxasontzi horietan sagardoa eramaten zutela, baina eramango dute ere Txakolina. Eta ura ere ematen dute, baina ziurrenek ura usteldu iten da, eta erabiliko zuten janariak egosteko, eta zehateko. Eta gero, ardogonak ematen zituzten, baina batez ere kapitainarentzat. Bordeleko ardoak, Nafarroko ardoak, edo Galiziko ardoak, Ribadavia eta horiek, ematen zituzten zeharako, agintzen zuten erako. Eta tropa edo eskifaiak hartzen zuen Txakolina eta sagardoa. Orduan, sagarra pixkanaka atzera egiten dute, eta esan dugun moduan, 17. mendetik aurrera sortzen da sistema bat, oreka bat, abeltzaintza eta nekazaritzaren artean, artoari esker. Eta horrela, etekinak hobetu egiten dire. Sisak egonkortu egin dira, eta horrek suposatzen du ogasun sistema berri bat, batez ere zeharkako fiskalitatean oinarrituta ezarriko dela, eta hori gero areagotuko da 19. mendean, batez ere konbentzio gerrarekin, independentzia gerrarekin eta karlizadekin. Ze hor sortzen dira alde batetik Caja de Caminos, batez ere Arlabanetik zetorren, Madriletik zetorren biria nolabait eraikitzeko, eta bestetik ere barkatu Caja de Guerra, beharrei aurre egiteko. Eta bukatzeko, azkeneko ondorioa da, garai batean egurrezkoak ziren zubilak eta presak, hemendik aurrera harrizkoak izango direla. Eskerrik asko. Hau da dena. Eta pixka luzatu naiz, sentitzen dut, itxian beste era batean neukan kalkulatuta eta justu klabatu iten nuen, baina barkatuko ez dute. Galderaren bat baldin bakazute edo, ez dakit, edo zalantzaren bat, edo ez dakit tarteri bat dugun, hori egiteko. Bai. Bai. Bai, bai. Bai, bai. Ez zuten orekatzen. Gauza da, orekatu orduko etorri zela desamortizazioa. Eta orduan, zor guztiak kitatu intzian nola itasateko. Egia esan ez dituzte... Hombre, ziurren egingo zuten urte batekin bestea
osatu, ez? Nolabait. Baina egia da, independentzia gerra, Napoleondar gerran ingurun da, kalte handiak egin zitula. Eta orduan, zailtasun handiak izan zituzten, nolabait orekatzeko. Baina esan bezala, gero etorri zian, hortarako ere, egontzan erreforma bat, 18. mendean, horrexegatik horri ikusi da 19. mendean bakarrik 5 benefizio dun zeudela, ze ikusten zuten apaiz gehiagi zehola eta etzuela ematen hainbesteako. Eta orduan erreforma eklesiastiko bat edo benefizial, erreforma benefizial ditzen zaio, eta Gipuzkoan mailan, Iruña mailan ila herri guztietan egintzat. Hemengo artxiboan ez dakite ongo dan, baina gehientsuenak daude hor Gotzaitegiko artxiboan. Eta hor aipatzen da, zenbat diren, zenbat diru kopuruko horratzen duten, eta hori guztia, xietasun guzti horiek. Ez dakite erantzun dizudan. 19. mendea oso garai latzi izan zen, baina guztientzat. Udaletxeentzat ere. Horrexegatik etorri izan desamortizazioa. Zituzten zor guzti horiek nolabait kitatzeko. Ze ezin zuten. Saiatzen zian, baina, karo, ez zuen ematen. Eta orduan gaina, ezoiko gastu horiek gerrak eraginda, gainezka etorri zitzaien, da ezin izan zuten. Egia zen. Horrexegatik desamortizazioa esarri zen, eta udaletxik herrilur pilo bat saldu zituzten, eta normalean zorrak beti bertakoekin izaten zian. Ze jauntxoak edo oligarkiaren partaideak zirenak, gehientsuenak hori, zinegotziak eta alkatiak, horiek izaten zian dirua aurreratzen zutenak. Fiatu, ez? Eta gero nola kobratu zuten? Nola dirurik etzeon, horiek izan zian herrilur horiek erosi zituztenak gehientsuenetan. Hori, herri gehientsuenetan hori gertatzen da. Ez bado besterik, mi esker etortzagatik eta horrengora arte. Hombre, kaixo, zer moduz? Ondo. Ai, joe, karretera etzen bat ere oso, baina, ondo. Bai da. Poliki,